Euskarazko banetortzeekin, da neun banol, dira ez. Lehenengo pixat, zer dut nago kurratzeko, esan dugu, negozioak lehenengo pixat parkazun bat enpresien kontura, eta gero esatuko gara lan zerranean, eta, pixat, jorratzea etorrekan egiten. Lehalde izpazaren dago, izpazara zoizko esan dugu, baina legitxot inguruan dago, legitxotik 5 kilometro da, Bizkaixan, Makina Frankia sektore barruan gare, eta kooperatibezena grupo gano bat barruan gare, eta nintze barruan. Geuk Makina Frankia barruan, zorun bat itxin duz, kontroluneko bortzokunuak, eta bai, zeu batzeko bat ez be, eta kanporabilia berorako garantzitua dago, gure merkatu gizina atxerrik kanpo ondo. Guk atzari ezatzen dugu, eguneko lago eta marra edo olako zuz. Aurkezpen azkarretuz lehalden, euskara mailan lehalden inguru apurrate eskribitako. Kontuten eki, lehalden euskaldun kokatute hotik, ingurune oso euskaldun dagoela, eguneko laranta sortzin dagoela euskaldunea. Eta ondorioz, lehalden bertan be, zeutzen maili altu da. Eguneko diru dute, ahoz mintzete, danok gara kapazko mintzete. Gero, ordutu bide bai, nahizte porcentaje alko horreki, lan mundu bera erdatu nahi zen dela beti, eta horrek eragin nabarmena dekola langile euskaldun ditu, bai. Ez da lan erreza. Eguneko euskaldun izetik bentaja batzuk moten jula, baina ez da hiri barnen gogorra da. Eta bakarrik komentatu behi, berrota magos lan gara dago, uste tamainoak magos prekin bota txintxa bat, eta horrek osatutan dute erraztu txintxu, zindinak zautzen gara, eta erraztu zindiako osatzen. Gero ekartzatazen doa, esplikagu zepa oso modu izan azkenean gutietan, eta oindala 8 urte, ikusi osoen enpresanetan, urtuz urteban, pixkat lehalde lan mundu euskaldun ditu bihatzen, ez da? Aiz da nengoan da biztun nahinean, Ozien dien momentokan ondik lehalden, baina hor pixkat ikusten baigala nahi bat edo gogo bat espalduntzeko bat ez da lan mundu hori. Orduan, laro eta emeetzan, lehenengo olburu modu jarrizan, enpresa bat euskara harremanak lantzien. Hor, 3 urtetan helburu hori lortzen jauden nuen, ja 2008an pixkat saltu bat motik dugu, eta ja harremanak landu eta gehiago ja dugu arautu, erabilera hori arautu, eta horretako irizpide batzuk ipintzen dugu. Bai, barren erabilerako, kanporabilerako, eta bai jendi kontratatzeko, kanpo bidekona jendia kontratatzeko. Beste 3 urte pasau dira, eta azkenean egin duguna da, helburua aldatu da, gure ustez helburu potentiago hartu dugu, eta oin helburua jarri da, lehaleko harreman danak izkiagutzean ipintzea. Oindala urte eta piku ipintzen helburu hori, hor gabizun dio, nik esan horke bidea gertzakula, baina pixat hori, eta gainea hori sistematizau jarraipen, ez da plan honi txikon jarraipen. Eta aurre eroteko, pixkat erabiltzen duen estruktura, amendik kanpo mila osadare, baina pixkat dagoen edukatzeko, guk langile danak, nahi da bendana, dago horrezkatuta, 5 erabilea duen bitxartez. Erabilea taldetan, batzen dira euskara inguruan, egonek izan edo zer gai. Baitxa irizpidea behin momentuan batu zian euskara klasia batzen dira, pixkat dagoan erostein sensazio edo jarra ez da. Honek danak euskara batzorrela izlatzen da euren irizpidea eta baitxa proposamenak eta batuak. Euskara batzordean pixkat den etorkean galderari jarraituta lan gehixena hemen zaioa eguneko teknika eitzen da, berak eramaten da pixkat horre lana, baina da horrean zailo bat, aritzana. Zuzendaritza batzordetik bat dago, askuntan den naiz, eta beste laguki duztu da, ez da?
Eta hor funtzioskoa dana da, bai kontzilio horreturiak, bai zuzendari baitza batzordeak be, emoten da bela pixkat bere ez bakarrik bere laguntza, sino que ustedes oso kompromiso da Bueno, sarrera eta gero, euskera plana zera zen sortu zen atunatea azaltzeko. Oin jala sortzi urte ipini genuen martxan, eta urtean ingurune egoeri oso euskaldun izenean, eta sentsibilizazio mailan eguelez eta aiareko konpinaldi, aukera hori aprobetxo dute, modu planifika baten euskera euskalduntzen hasti, egun arte langileek euren kabuz, euren batak almazeneko letreruk euskalduntzea bazan bestik izan, baina hau izan modu planifika baten euskera plan baten sartu gara, eta oin jala sortzi dute, gana martxan dugu izan. Eta plan guztien atxik, pausuz eta batzutan emoten da papezko izan aurrera, baina eguna bintzute aurrerako bania sensazioa eta hori martxan dugu. Orduan, lehen komentu dugun moduan, helburu nagusi izan ditzateke enpresa barruan euskarazko harremanak euskaratzen, ezta? Hori urtetan ziar landu zen, uste dut pausu aurrera handixik emoziala, lehen hemen kartikatak ikusi da, eta gainean ikustut horrek leheniko pausu horrek biala pixkat ikuskarrezenak, horra landu handixik adotzen da. Eta gero da izan, pixkat diru bai denbora batetik, bai lan aldetik, inbertsio handixen dagoan, inok izan nahiatzean, gaur nahi genduenen, eta horretarako ikusi izan bi gauza zela, ezta? Bata, euskaren erabilera irizpide batzun itxartez normatibizatu edo pixkat arautu inbiazala, eta gero bestalde ikusten genuen zen, kontsumentuan lehen aritzen zen moduan presentazioan gehixenak euskaldunak gara, nahiko errez gendukagun aukena horrela egotia, baina kanpotik etorren duna o kontratazio garratxekin ze pasatzen. Imagina izue, pixat enpresi zabaltzala eta 5 personatik 4 erradunak zartzen ziela, eta igual justo klabitan, ezta? Ze pasatzen da horrekin, orduan eraba izan, hori kontratazioa arautu inbiazala eta bintzat minimo batzuk jarri euskararen jakintzen. Arautze horretan hasi ginen lehenengo ikusi gendu zen lehenengo bide buruz izan zen, aukera bi ikusi gendu zen. Hau da, arautu lehizela goitik bera, zuzendaritza batzorde egiten da proposamen bat, kontzeilu horret erretorako hartzen da, eta enpresako organo guztietan zabaltzen da. Eta beste aukerik, goitik bere izan dira, baldetu langileek eurek euren proiektu bat izan daizela, eta eurek garatuala, kontzeilu erretorain aprobau, zuzendaritza batzorde egiten da, azken baten, aukera bi horrek nahiko argi zen. Eta lehalden, bigarren aukeri hartu zen. Zeretik, langilea izenean ekimena, euren parte hartzi zigurtatute zelako. Eta bestetik, eurena gauza baten, gehizia involukreko zen zela bertzetan zelako. Eta esan bidala, honek eragin mailan positibu zen, eta bigarren aukera hartzi bertzen dugula. Lehen azalutako erabilera taldeetan zien proposamen lanak, komentatuakoa, erabilera taldeetan enpresako edozein pertsonak dezake parte, ez dira derrigorrezkoak, asistentzia ez da derrigorrezkoa, dano dakogu gure erabilera taldea. Nahi da juten da, ezin gozu, ez da juten, baina dano dakogu erabilera talde bat. Eta horre aztertzen dira, euskarako ganean guztien puntu danak. Euskara klasitatik gantzitza, ekimen diferentiak, eta hor barnez ikusiak honek irizpide honek eta kontratazioa hautzea dut. Orduan, hor egin desglose bat, talde bakoitzak eban desglose bat, eta egan, zintzu izango biak ez jartzeko irizpideak behar baitxeakoan, hauskoan, idatzizkoan, dokumentuak sortzeakoan, dokumentu bai guztiak bai laborrak, batzarrak eta konbokatzeakun eta batzarren bertan izan den jardun dana,
baita telefono hartzeakoan, ordu gauzen jarri, horretanak irizpideetan hartu zian, eta baita kontratazioan. Orduan kontratazioan banatu zian bi talde, ezta? Ez da bardin, montajina pertsona batek, arek pertsona batek zegoen dokumentazioek izan sortuko, eta igual kanpoko jendeek ez da harremanik edukiko, edo gerente bat, edo zuzendari bat, ez dira bat, postu bakoitzeko, hau desberdinak jarri zian. Orduan, erabile talde bakoitzak bere proposamena iban, hausnarketa baten ondorioz, eta proposamen hau euskara batzordera egon izan. Erabile talde bakoitzak bere proposamena ekarri gero euskara batzorderik aztertu eta ateratzen du. Betiko bidea proposamen hori gertu zen kontzilio errektorera eta zuzendaritza batzordera, eta honen onarpena noskin, sortu zanetik igurteko ibilbideen gero, genuen erabilei eta kontratazioie arautute eta arau horrek onartute organo guzti alde. Hemen ez dugu adibide lista oso jarri, edo zuinek nahiko balio pixkatekin irizpide honezatako hori eta kontratazio arau honezatako horiak kabentzia oskatzioka, besterik ez, baina pixok adibide moduan ez da. Euskararen erabilearen irizpideak, kanpo harremanetan, lehen komentutakoa, euskarareko bezero gutxi euskagu, baina behintzat erabili nuen, bezero horrek edozer eskatzen dela, eskuliburu bat izan, oferta bat izan, eskari bat izan, edozer eskatzen dela, euskaraz jazteko aurkili edukiko dela. Eta gero kanpokoekin, horre pixkat parketukazioak ginen, bezak edukitu bat, frantzua bada, frantzutzian, espainola bada, espainola eta inglesa bada, inglesa. Orduan pixkat horrek Euskal Herrian mugatu ditu. Eta gero ja harremanetan, adibide moduan, dokumentu laborrak eta guztiak, printzipioz dana euskara utzian, baten bat egatu erraldonik izan pasatzen. Lagun batek ez da leku lertuko hori, bere eskuk egon guntzateke, dokumentua sortu baina jun, eta arek edo azalpen txo bat egin diokolitzake, edo ez dela Euskaldun erderara pasau eta erderako dokumentuen. Baina, printzipioz, euskara utzien bakarrik duten horiak ez. Batzarrak, bai asko bai atzizkoa euskara utzien dugu ditzateke, harrera itxeko lehenengo berri hori euskaraz, errokulazioa euskara utzien dezaktu, publizitate mailan Euskal Herrianerako dana behintzat euskara bertan eduki, eta aplikazio informatikoetan, enpresan sortzen diren aplikazioanak behintzat elean iztasun aukerarekin izartu. Gero batzuk, igual ondo dira, eta ulerra da, erdera, eta erdera joko da. Eta daukia aukera euskaraz erordeaz jartzeko. Konturatzeko bakarrik, lehalde, daroak taldin lagun egon da, gauzazko taldetik etortzeakuz. Baina hauztot alata guztiz, azken gurtinean, lortu dugula taldetik etozen aplikazio informatiko gehixina behintzat, euskara aukeriekin etortzen dut. Hori aurra puntu ongi dut zen da. Imanolek erabilerako irizpidekin jago, jope laburtute, kontratazioerako onartu zin eskakizunek apur bat laburtuko dut. Eskakizunetan talde bi, ahozko eskakizunek eta idatzizko eskakizunek. Eta ahozkutan, lanpostun arabera itezan zailkapek bat, zerrenda eta guztiago. Baina, tan-tanetan eskatzen zan, euskeraz naturaltasunen minimo bateaz berbaiten jakin. Eta, postun arabera, eta segun ze egin dizunetenen postu horrek, eskatzen zan, humidez bat edo jarritasun bat. Eta, zeintzu postutan, batez bet, telefono hartu bidabenak, bilera gidatu duenak, kanpoko erakundikin harremana edukizanak, eta edo agerraldi publikoetan hartu bidabenak, inkluso eintzan desglose bat, ze postu di, ze perfil eskatu di. Eta idatzizkun be, egozan beste talde bi. Bata, dokumentu sortu dituenak, euren postu gaitik dokumentu sortzera eguneroko bigarren sortze hori diokenak, eta beste talde dokumentuk sortu biharrik ez diokenak.
eta hemen be, dokumentu sortu bitunari, oinarrizko alfabetatzea bat eskatu dokumentu sortu bitunari, eskatzeiako bere lan postuko dokumentazio laburra idazteko gai izatea, desere torrentzaileekin idatzizko harremanak euskeraz egiteko gai izatea, pasak, emailak, reklamazioak eta hau da, postuk eskatzeko zen dokumentu horrek beteteko gaitasun eskatzea. Bete bigarrezte itunari, eskatzeako alfabetatze nivel basiko bat. Imprimak txikizek ulertu gintzeteiteko, idatzi laburrek, txosten tekniko laburrek, ez zuten ertzezakona orokorrein. Ulertu daizela, eta enbiarrizeten dine notatxuk eta bestik iteko nahi be, defenditzeko modune egite dira. Eta betiko, ezta, hor nervizien lana ezin da kontrola gola zaten, ezta? Orduan leheneko lana izan zen, honek arauan honek, leheneko jendiak jaki ezagutu ditzala, jendiak pertsona lanak sortutako zian, baina gero ja izan nien arautu zen nien hau arau honek lahazian lehalden gune publiko behizinetan eta jendiak emonik nago zen alde bat, pixak jenik ezagutzeko ze arauk egin ezta? Gero, orduan, esan dakoa, zela kontrola oso jarraipenen, Euskal Batzordeak kideek egin zuten hilurtetan ziat araunen betetzen daia aztertu eta kontrolau, eta helburu nagusi, konklusio nagusia, nik uste dut ondore nagusia dela, arauak orokorrein entzat oso normaltasun batekin edo beteziela. Lehen izan dago ezta, arauak nik uste dut hor puntu da oso garrantzitsua egin bada gizina euskalduna ginela, eta bigarren, eta igual hau garrantzitsua egon diot, arau horrek jendiena dikute bera. Euskal talde horretan sortu zian, orduan, jendiak proposan dizkion. Orduan, betetzen hori, nik uste dut askoz eran natural baten egin zen. Baina, era natural hori, ez zala neku edo beste pauso bat egon izan, unutxu heldu apurrate baino espada, eta orduan, pausu kualitatibo hori izan zen sistematizetik alba da eta enpresako sistema barru sartzien erabaki izan jarraipen hori, enbiaren modu naturalin hori hartu modu, modu planifiko baten eta struktura baten, eta alba da enpresako sisteman txertatutako modu baten egin. Eta hori, pentsa hori zen, ondino gauzatu idin gabiz. Ondino formi iztetzu gomone bidan modu, eta horretan gabiz. Baina erabaki hori nahiko importanti izan da suposatzen daren saltu egin. Eta gero, horregaz batera, beste hausnarketa bat behin zen, lanan helburu nagusize, barriro definitu zen, eta helburu barrize, bihurtu zen, barruko harreman guztize, ahozkuk eta idatezkuk, euskara guzti iniziatia, eta kanpotik harreman euskara izkatzen itunari be, permatu teugite zerbitzu hori emon guzti. Beraz, lehenengo iturtitan arautu barik eguen. Urrengo iturtitan arautu teguen, baina jarraipena esan modu arautu baten jarraipena bera nahiko era naturalin eta lehurren izan. Beraz, hiru gehiago zire, ez dauzan, beste saltoak emoteko zuzio izala, eta jarraipen hori be sistematizatu izan. Eta aldi berein, hartuzan bebai, helburu nagusi modun, barroko harremanak euskaraz, eta kanpo gure nahi dagoenari euskaraz zerbitzu bermatu. Eta, hoxe, idealdeke honek onartu ibazan beran betiko organutan, konzeio horretorein eta zuzundaretzu batzordei, eta beraz, postu hau euskara
trilena pilotu da. Baina, hoxe... Bueno, aretzen gomentotan nakin, hau zela lortu. Horre ikusi duguna da, honek arau guzti honek zehaitzik ez tratau, kalitateko arau bat munduan, edo prozeditu munduan, edo beste zer enpresako arau munduan, ezta? Orduan, gure asmoa da, ez dakit, datorren urtera begira, o pare urtera begira, baina araudi guzti hau prozeditu barrun sartu, eta derrigortasun batea jontzien. Uste dut hori, nahi duguna, baina saia izango da, baina apurka haber lortzen dugun, eta pixat gure bideoetan horra jontzea. Beste bai, eskerrik asko, eta inoke galdearik edo gomendexu doka, esan zuen daudela euskara zatea, buru hor nor izan da. Zuzendaritzako norbait, edo unionetan dagoen euskara zatea, eta horrek asortan ze dependentzia dauko, edo zuzendaritzik. Euskara batzordien normalin txaiatzek gara eman ezen horren guztietak. Konzilio horretoreko, zuzendaritza batzordeko langileik, produzioek, saiatu golanik gara. Representazio bat egon daizien horren guztiena. Berez edo zeineko lehiko, ez da burue koordinatzailea eta ez da definiute izentia da benik koordinatzailea gero dutzen da gerentekin, edo... Berez, baina euskara batzordik hartzen erabak gero beti paseo bidabe beste organetatik. Zematen euskara batzorde horretan zuzendari betan eta kontseilu zuzendari bat dago. Iman Manuela. Eta kontseilu horretareko bestekin da. Orduan bara. Erabilea bileretan eta talde horretan erabiltzen den denbora, zuen kontura, enpresen kontura. Normalien erdizka, baina adibidez euskara batzordean, ordu hori izatea geure kontura, ordu bete enpresen kontura. Eta uste dut erabiletan hartzea bat. Erditzen. Ian behin. Kontratazioa aldatuta dugu zuen, ezin eskua danean, horrekin eskua betetzia, adibidez baktu da zuen, omente bat, ez duizen teknikari, eta maila reformaten, baina gazioetan zentzuen personari hartzia. Malditza batzuk gela horrekin jauz gaitze, Horra izan dira, momentu zuen dauki kasuri, baina bai bada jaro batzuk edozkan. Baina, badago, kontumatu dago eskakizunen, eta, ezakamente jaurdutzen zerrinen da dio. Zer egin, aurretutako hautagaiak eskakizunak ez ditudia betetzen. Kasu horietan, beste hizkuntzekin egiten den bezala, egitea proposatzen dugu. Hau da, kontratu azkenetzerakoan, adostu dena betetzen. Enpresak, langile bat kontratutzerakoan, langile hori euskaraz zebatzeko konpromiso batuko du, eta horretarako bideak jarriko ditu. Eta bestalde, langile bat kontratutzerakoan, langileak bere burua zebatzeko konpromiso batuko du. kontrastatzen edo duzen. Hori da, ez duzuna, nik zut horre, zain kontratzen bat, edo idazkari bat batzakun, baina zer pasatzea gerentea atratzen zunean. Gerente horrek ditut gerentiak edo zuententzako jendeak pixu ikabatzea horrela batzar asko berak egin ditzuelako eta berak eskatu euskeraz, batzar horrek danak erratea zen dut ekarako. Eta momentu zorionez ez dut baina... Azkenean berurak berentzat euskaldunak. Euskaldunak, bai. Eko, reproduzuen galderiena, batzeko zuen bilean eta euskara zentxia horrean, eta diferentzeta, edo kafea hartzeko zunien kafetera nola entzegiteta. Bi galdetan behar. Normalin euskara izango dugu. Kafetera da, normalin eguneko porcentazio nahiko handia euskara. Gainera kartelera ez dut eta kafeteria da.
Kapi euskera zartu daiko da namak eta bako zela. Nik izan nuke, gero eta gehiago euskera lehizela. Horre egiten dut, eta horretu igual euskera gutxi membratzen da, produzioa duguna, ez zuen lehizak. Orduan, arek berak bideratzen egin batzarra, normalian, esan dut, korrente isoketak euskara txekiela, baina digamos, akta edo batzarran noiztinagoa hori erda ez itxera. Nire kasu, nire konbogatzen dela batzarra, da beha presente dago. Normalien ulertzeko aukeri daukan eta esan nuke nuko irutamara hobitxoa euskara itxera. Eta gero kontxioa erotoera eta kontxio sozial bat horri euskara. Eitzen dela beraz, zuzenaritza batzar bide. Hori, dana ez, baina, digamos, dokumentazioa badatzen dena hori elegitan dago, euskara eta erderaz. Segimentua, bakoitzak deskargo etxen da bine normalien ez itxen da, baina euskat edukun da bena taldeko zunei nagusia, euskalduna da, baina normalien erderaz egiten dago. Bezero gutxi dituzu euskalda espesial gutxi. Horretzaitek izango dira. Horretzaitek inguruan zerbait araututa duzue, edo zuen egiten duzue. Egon bai, baina jarraipenik ez da bezaitzen egiten da aldana. Berez, uste dut, erabiltu dela, dana euskeraz. Zentzien dugu erabiltu bezeruak, orduan uste dugu, eta horrela behar izan, eta dugu bezeruak izan da, ez ditu mogun edo aukera gara ez da. Orduan, uste eskaritxak, ja sistematik datoz, ban errapetik urtetzen dira, eta hor euskara zuzitzeko aukera dago, eta ja euskaldunak binetan jenei euskerako ebatokazia izan da horako bat, eta ja, behintzat formatu dena euskara zuzitzen dago. Beste gauza da, elementu hori sortu ebanak, bere momentu gerdea sortu ebanak, obviamente hori zuzenatako, ez da ez euskara, ez da egun baina behintzat papela eta zaitzen gara geto egin euskaraz. literalizatu dena edizpidik, horrentzile dira da Euskal Herriko badi, elebakaren, euskaraz bakarrik, ulermen arrazuk egongo badira, erdalduna delako zati baterako elegitan, euskaraz eta jarriko euskarak lehentasuna izango dugu. Baina horrentzaileekin apurka-apurka, elebakartasunera, euskara utxera jo behar dugu. Horrentzaileei euren dokumentak euskaraz bidaltzeko eskatuko direk. Kanpokoak direnean, elebakarren gaztelaniaz, inglesez, frantsesez. Claro, un niño está, o sea... Hori da, horreko. Ez ginen, txile eskutunean eskatzen zuen eskubitura txile eskutia. Oda, euskal esan ez dugu batzu, uste dugu konfesio berien gara, eta gu euskara eskatu ditugula. Digamos, filosofia hori da, gero zela betetzen, Ez dut moztu nahi, baina